Aurreko bideoan ikusi genuen nola sortu gela bat, eta orain ikusiko dugu nola gehitu ikasleak gela horretan, edo ikastaro horretan. Bueno, gogoratu, nik sortu nuen eta zuek ere sortuko dituzu zuen gelak kategoria honetan, 21-22 model, eta hemen orain barruan bakarrik agertzen da ikastaro bat, noski, nirea. Bale, bitu, hemendik ere gehitu alduzu ikastaro berri bat, zuzen, hemen sakatuz, gehitu alduzue ikastaro berria. Benga, baina nizartuko naiz nire ikastaroan, ja ikusten ari naiz nire ikastaroaren antolamendua, gero hori aldatu alda, nire adibidez egiten ari garenean agertzen dira pestainak goian, aurrera ikusiko dugu. Baina hemen hori interesatzen zaiguna da partaideak. Eta ni joaten naiz partaideetara joaten banaiz, noski ez da ezer agertzen, ez dagoelako partaiderik. Baina orain bai gehituko dut partaideren bat. Eta orduan egingo dut matrikulatu erabiltzaileak. Erabiltzaileak nire ikastaroan. Hau egingo duzu zuek nirekin. Hemen, orain ikusiko dugu nola, gonbidatu, gogoratu administratzaileak daukalaia zerrenda bat eginda erabiltzaile guztiekin. Hori da adibidez ikastetxeko irakasle eta ikasle guztiekin. Egon behar dira sartuta modelen, eta orain guk egingo dugune izango da partaide horiek bilatu. Benga, eta bilatzeko, batzuetan noski bere izena ezagutzen badugu pizka bat, jarri aldugu ja, gonbilatu nahi duguna. Azten bagara idazten, hemen joango dira agertzen, koinziditzen direnak. Eta niri kasu honetan interesatzen zait Jose BM. Eta zuei berdin. Hori da, zuek erabiliko edo jarriko duzuena. Niri gonbidatu, eta gero aukeratu aldugu hemen, nola nahi dugun edo zer rola emango diogun horri. Ikaslearen rola edo irakaslearen rola. Niri eman ikaslearen rola, hasiera batean, gero ikusiko dugu. Jarraitu aldugu bilatzen gehiago, Jose BM badaukago jarrita hemen, bilatu aldugu beste baten bat, ez dakite hemendik egongo den ikasle, baina, idazten dugu neurrian, ikusten duzuenez, agertzen dira batzuk, adibidez hemen, badago beste bat nina izena, eta orduan joango gara aukeratzen nahi ditugun ikasleak gure ikastarorako. Hemen matrikulatuko nauzueni zuen geletan, eginda daukasunean, eta beste batzuk, behar bada ezagutxe egitu zuen batzuk, ikastaroan daudenak edo zuen artean ezagunak izango zarete batzuk, gonbidatu gelan hidro 4 persona, gero behar bada baitare frogak egiterakoan, pizka bat zuen artean ere interaktuatzeko eta ikusteko gelak, eta zer egiten ari zareten, eta orduan egin matrikula batzuei. Nik kasu honetan egingo diet biaguei eta ikasle moduan. Matrikulatu eta hemen baditugu ja biak matrikulatuta. Gero bilatzeko talde handia daukagunean, beti filtratu aldugu zein letrarekin hasten diren erabiltzaile horiek, eta joango dira filtratzen. Filtroa gehiago erabili alditugu, baina joango gara ikusten baita ere bada poliki-poliki. Eta hemen baditugu, zer diren ikaslea, irakaslea edo ikastaro sortzailea, adibidez baneukan jarrita beste leku batean ikastaro sortzaile bezala, eta gero hemen baditugu ezabatzeko edo zaguarriak berriro aldatzeko, eta baina hemen baditugu ja matrikulaturik 2 ikasle, eta hori izango da zuen lehenengo lana. Gero jarriko dizuet modelen, baina zuen lehenengo lana izango da gela bat sortzea, eta ni eta beste lagun batzuk gonbidatzea edo sartzea ikastaro horretan.